Kaixo, pausoko motorra ikusiko dugu. Oazen ba, beti bezala, lehenengo classroomea eta fabrikazioaren automatizazioa ikasgelan sartu. Eta pausoko motorraren txostena ikusiko. Bueno, guk ibiliko deun pausoko motorra 28 BYJ berrogeita 8 pausoko motorra da. 74 redukziotako reduktora daka. Eta geho 2300 ULN txipa edo kontrolatzailea ibiltzeu. Pausoko motor hauek oso motor merkiak dira, Arduinoakin asko ibiltzeianak, eta erabiliko ditugu pausoko motor baten oinarrizko funtzionamenduak ikasteko. Goazen ba ikustea nola funtzionatzen. Praktika hontan ibiliko deun mikrokontrolegailu Arduino 1 izangoa, pausoko motorra izan da bezala 28 BYJ berrogeita 8 eta driverra 2003 ULNA ULN drivera. Hemen dazkazue marrazkian driverra ikusiko zue, Arduinorako IN1, IN2, IN3 eta IN4 sarrerekin, stepper motorra entzat konektore batekin, eta motorraren 4 bobinak adieraziko izkiguen 4 ledekin. A bobina, B bobina, C bobina eta D bobina. Bobina iburuz aurrera ikasiko du. Motorra urrungoa da, stepper motorra. Eta ikuste zuen bezala, motorra hauek 4 bobinatu eukitzit. 1, 2, 3 eta 4. Nei marrazki disposizio hau etzait gehiagi gustatzen, ze bi bobinatuak alde batean ikusteia eta beste bi bobinatuak beian, egoki jau iruditze zait eskerretan eskubitan azpilan dagoian adirazita etortzeian grafikak, baina bueno, honen datasita hola etortzea eta hola ibili berko da. 5 konexio edo pinda eska, bat 5 voltiokoa erdikoa eta beste bakoitzak bobinatu batenak. Stepperrak 4 bobinatuko motorrak izatea edo 6koak ere badaude, eta iteguna da motorrak bira osoan zehar posizio desberdinetan gelditzeko aukera izatea. Hori da motor hauen berezitasuna. Ez daka mugimendu librerik esango genukena. Gelditzeko aukera dakae eozein posiziotan, beti ere resoluzio batekin. 2 gradutatik 2 graduta edo 4 gradutatik 4 graduta. Eta honek erabilpen oso anitzak ematezkio automatizazioan posizionamentuei dagokionean. Hemen berean ardatz mugikor posizionatu batzuk ikuste ditugu, X eta Y ardatzetan, eta aplikazioak anitzak. CNC-tan, 3 dimentsiotako impresoratan, X ardatzeko eozein posizionamendutako zintatan, zerbait bereziki mugitu nahi bali madeu eta posizio oso jakin batea eraman nahi bali madeu, motor hauek ibili berra dazkau, stepperrak. Garestiak dira, baina emateigue oso posizionamentu zehatza. Bai? Gozen ikustea nola funtzionatzeko. Bueno, hau da gutxi gora bera behaien funtzionamendu printzipio. 4 bobinatu dazkae, bata, 2, 3 eta 4, eta erdian iman bat, bere iparra eta egoakin. Bobinatuak kitzikate ditugu neinean, imana posizionatzen jungoa bobinatu horien kitzikapenan arabera. Eta imana ilotuta ardatza izango du. Kasu honetan motor honek 4 posizio izango lituke, bira bakoitzean. Bai? Iparrei behituko jau eta 4 posizioetan gehatzea. Tik, tik. 4 posizio horiek bukatzean, buelta bat eman du. Aparte, reduktora 74koa balimadaka, reduktora mekaniko bat, 4 bider 74,
454 paso izango lituke buelta bakoitzean. Ia gradu bateko erresoluzioa izango luke. Honekin, bobinatu hauek nola kitzikatza ditugunan arabera, motorra graduz gradu moitzeko kapaz izango gineke. Hemen ikustezue, hau, CNC baten platera izango litzake, posizionamentuak iaia infinitua dira motor hauekin. Vale. Nola kitzikatuko ditugu 4 bobinatu hauek. 3 forma dazkau bobinatuak kitzikatzeko. Pausu bakarreko modua, pausu bikoitzeko modua eta pausu erdiko modua. Pausu bakarreko moduan bobina bakarrak kitzikatuko ginuke. Hemen argazkian, hau ez da pausu bakarreko modua. Bakarrak geldituko litzake korrian. Orduan, erdiko imanak beti bobinatu horta jungo litzake. 4 bobinatu eta 74ko reduktorakin 254 paso. Ondorengoa da pauso bikoitzeko modua. Eta pauso bikoitzeko modua hemen argazkian dakasuena da. Pausu bakoitzean 2 bobinatu kitzikatuko liake. 2 bobinatu kitzikatzean berriz lehen bezala 4 pauso izango lituke, hemen ikustezue 4 pausotan itaitula, baina pausu bakoitzean indarra bikoitza da. Orduan, kontsumoa bikoitza izatiaz aparte, motorronek indarparia ere bikoitza izango luke. Eta badakizue motorretan indarparia oso garrantzitsua dela, iteituen lanak indarra hundila eskatzeulako. Pieza hundileak moitzeko edo mekanizazio prozesuan txirbila arrotzeko besteik ez bada. Orduan, 2 bobinatu kitzikatzean indarra handiagoa da, baina kontsumoa ere bai, eta deitze zaio pauso bikoitzeko modua. Eta azkenik, modu bereziago bat, pauso erdiko modua da. Berago ikusiko deu nola. 2 bobinatu kitzikatzea aldi berdinean, baina bat bestiaren ondoren. Eta 8 pausu ingo lituzke buelta bakoitzean. Pauso erdiko modua deitze zaio, erresoluzio hobia daka, 512 pauso buelta bakoitzeko, gradu erdira ia iritsiko gineke, baina asko indar txikiago daka. Bazen bai ikustea. Hemen ikusiko ditugu motorrenen berezitasunak, basoko guk erabiliko du motorren berezitasuna, 5 voltiotan edo 12tan egin lezake, 4 bobinatu dazka, resistentzia 50 ohmetakoa, indarpare hau bai guretzat garrantzitsua izango litzake 34 newtonetakoa, 0,34 kilo zentimetroko, ez da bat ere indar handila. Baina, robot txiki bat montatu nahi badeu, funtzionatuko liguke. Kontsumo txikiria daka, 55 miliamperetakoa, eta gehienez 8 pauso birako. Eta reduktora 174. Vale. Indar hau oso kontuan izan, makinan bat diseinatu nahi zuenean. 0,34 kilo zentimetroko. Horrez esan nahi du, zentimetro batetako polea ardatzan jarriko bageni joke, 340 gramotako pixua altzatzeko indarra izango lukela, ez gehiago. Polea hontan zentimetro bateko polea jartzen baino, polea txikia da, ez da zentimetro bateko aldatzen baino, hortxe biliko. Iukiko ditu kilo erdi bat altzatzeko indarra. Ikustezu, hoxe da bere indarparia. Hemen single phase edo ustez izena buruz ikasi gabe dazkat, pauso bakarreko modua. Ikustezu nola tik, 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 tik pauso bakoitzean bobinatu bat martxan jartzetan. Arduinoan 4 hankak sekuentzio hontan piztu beharko ginuke, lehenengo A hanka, gero bigarrengoa, gero hirugarrengoa eta gero laugarrengoa aktibatu beharko ginuke, eta hola konfigurazioa hartuko luke, ohikoena. Doblia egiteko, beti bi egongo liake.
martxan, bi bobinatu. Honek asko indar gehiago ematero motorrai, baino kontsumo handiagoa. Eta Arduinoan gure programaz laupinak hauek kitzikatzeko laupinak hurrengo sekuentzia mantendu beharko lueke. Eta sekuentzia ondo inberko ginuke motorrak ondo buelta emateko, bestela ez liguke buelta emango. Lehenengo kitzikapenean lehenengo eta laugarren pina aktibatu beharko ginuke, bigarrenean lehenengo eta bigarrena, hirugarrenean bigarrena eta hirugarrena, eta laugarrenean hirugarrena eta laugarrena. Pauso erdiko sekuentzia batean ikustezue nola dijoaztin bat bestian atzetik kitzikatuaz, Arduinoan programa asko komplikatzen zaigu. Lehenengo kitzikapenean bata, bila eta sortzila kitzikatu beharko ginen, urrengoan bila, hirua eta laua, urrengoan laua, bosta eta zeia, eta urrengoan zeia, zazpila eta sortzila. Bai. Bueno, gure praktikan eskema elektrikoa lau pin, Arduinoan lau pin, driverera eramatia bezain erresa da. Kasu honetan, 12, 11, 10 eta 9 eramatea ditugu. IN batea, IN bira, IN irura eta IN eraura. Eta bero, elikatu inberdau drivera, 5 voltik. Bainako eskema, era eskematikoan, kodigoa jartzei zuet. Martxan jarri dezazuen esteperra, nik uste hau single phaseko kodigoa dala, baina begiratu zazue. Iaz jarri non kodigoa zan. GitHuben badazkazue single phase edo double phase, baita pauso erdiko kodigoa ere. Erabili nahi bali maituzue. Eta simulazioan ikusiko dugu pixkat, nola izango litzaken, kodigoa irikitzen bali madeu, nola izango litzaken stepper baten barruko funtzionamendua. Vale. Hau single phase mugimendua da, non pausu bakoitzean bobina bakarra piztutzean, eta honen arabera argia jarrita motorra buelta emango luke. Ikustezue L2-3D puente doble batekin, H subi bikoitz batekin, kitzikatu dezakeula. Azkenian erabiltzeun driverra, motorra hauek erabiltzeuen driverra, DC motorrak erabili duen driverran berdin-berdina izan liteke. Aldatzeana da motorran egitura eta programa. Uste zuen elo funtzionatzen, ez? Serie monitorean urrongo elementuak ikusiko dituzue, serie monitorean pausuak kontatu ditzazkezue. Kasu honetan esan deu 256 pauso diala bueltako, zuek esaten man jozue, 1024 pauso egiteko, lau buelta emango eskizue. 256 bider lau, 1024 buelta emango eskizueke motorrak. Orduan, gero motorra hauen kontrola Arduino bitartez, simple idea, hasierako kitzikapena ondo egiten malima da, bobinana, da hau esatian nahi badeu 3 buelta eta 28 graduta juteko motorrei. Eta hori aurrerapena handia da. Montaia intzazue eta bi aldo zazue. Zertan ibiltzeia stepper motorra? Ikustezue. Erabiliko dituzue asko ibiltzeia robotetan hemen. Ardaz badaka, hor beste bat, eta hauek danak pausoko motorra dira. Nema 17, Nema 24, irudimentzioko zeak ere, inbersorak ere asko ibiltze ditu. Bai? Kasu honetan, 6 arilkatutako motor badakazue, baina ikusi ditzazkezue, baina erakutsiko izuet bat, arilkatuak, izugarri luzatu daitezke. Bai? Mendakazue
oso momentu txikian erakusteu, baino berriz erakutsiko dizuet. Mugimendu honekin estatorra eta rotorran arteko mugimendu honekin, imaginatuko zue zenbat pauso egin litezken, ezta? Infinito. Bueno, eskerrik asko.